Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon, asteburu eguzkitsua ondo aprobetxatu alduzu, Eta eguneko bigarren kafea prestatu alduzu, Astelena, hilabete amaierako aldapa, eguzkia izkutatu da, gaur Euskal Herrian kafe kontsumoa igo eginda, seguru. Kafe bat zor dira orain, trenonek galdu zuen kafetegian, ohetu galduen bulegotikan, Goizean goiz kafe hartuta, oraindik iluntzegoela Euskal Herriko baxurako arrantzaleak itsasora atera dira, 2 aste lehorrean egon ostean. Eta hala ere, ez dute harrapaketak banatuko diren barmerik, garraioaren grebak aurrera jarraituko baitu. Antxoa eta berdelbila atera dira, bereziki. Antxoarentzat ez dute murrizketarik jarri, baina berdelarentzat bai. Ontzi bakoitzak gehienez, 30.000 kilo harrapatuko ditu eguneko. Txitxarrua eta berdela, oseninen batera, txitxarrua eta berdela, itxasontziak duazenien, bizigutan itxasora, neskatilek hartuten dabe, tresna guztien ardu. Arrantzaleak ez ezik, beste asko izango dira gaur kafearen beharrean daudenak. Izan ere, gaueko ordu txikitan, zinemaren Oscar sariak ospatu dituzte Los Angelesen. Eta zinemazale asko ikusten aritu dira. Aritu dira edo aritu zarete. Aritu garete, bai. Aritu gara, bai. Eta gero errepaso luzea ingo dugu puri-purian tartean, idoia da bilauzkubenekin, baina aurrerapen txiki bat egingo dizuegu. Alberto Iglesias donostiar musikariak izendapena lortu zuen, baina saria ez. Iglesias jatorrizko musika honenaren saiean zegoen, Madres Paralelas Pedro Almodóvar zinemagilearen pelikulan egindako lanagatik izendatuta, baina saria Hans Zimmerrek irabazi du Dune filmagatik. Hala ere, izendapena lortzea sari bat eure betan. Eta Iglesiasek 4 ditu, zorionak. Zorionak. Best irabazleak gero aipatuko ditugu eta Will Smith eta Chris Rocken artean gertatutakoa ere aipatuko dugu. Baina gaurko efemeridek erlazio eta lotura estua dute Oscar sariekin. Bai, gaurko egunez hiltzen Virginia Woolf, 20. mendeko eleberrigintzaren berritzaile nagusietako bat. Eguneroko bizikizunak adierazten saiatu zen bere kontakizunetan, baina prosa poetikoa, simbolikoa eta bisuala erabiliz. Woolf gainera, aitzindaria izan zen emakumearen izaerari, identitate femeninoari eta emakumeak artearekin eta literaturarekin zituen harremanei buruzko hausnarketak egiten. Hoien artean, gela bat norberarena, gerora feminismoarentzat izango zuen oihartzunagatik nabarmentzen dena. Izenburu hori bere ideia batetik dator. Berak zioen emakume batek dirua izan behar duela eta gela bat elaberriak idatzi ahal izateko. Horrekin dei egiten du independentzia ekonomiko eta sozialerako, eta artea sortzeko lizentzia poetikorako eta askatasun pertsonalerako noski. Hona hemen zinemarekin lotura, 1966an Who's Afraid of Virginia Woolf, euskaraz nor da Virginia Woolfen beldur, pelikula egin zuen Mike Nichols estatuatuar zinema zuzendariak.
oso arrakastatsua izan zen eta filmak 13 Oscar sarietarako izendapena jaso zuen. Horietatik 5 irabazi zituelarik, emakumezko aktore onenarena, Elizabeth Taylorrentzat, emakumezko bigarren aktore onenarena, Sandy Denisentzat, zuribeltzezko argazkigintza onenaren Oscar saria Haskell Wexlerentzat, zuribeltzezko zuzendaritza artistiko onenarena Richard Sirvet eta George James Hopkinsentzat, eta zuribeltzezko jantzi diseinu onenaren saria Irenerentzat. Horrez gain 1988an Michael Cunninghamek The Hours orduak eleberria idatzi zuen Wolfen Mrs. Dalloway liburuan oinarrituta. Eta 2002an The Hours liburuan oinarritutako pelikula bat egin zuten. Eta honetan Nicole Kidmanek Virginia Woolfen papera antzeste zuen. Lan horrengatik 2003an Oscar saria irabazi zuen Kidmanek. Y de mi noche hambre y cebolla, hielo negro y escarcha, grande y redonda, grande y redonda. En la cuna del hambre mi niño estaba con sangre de cebolla. Eta gaurko egunez, 1952ko martxoaren 28an, Miguel Hernández poeta valentziarra hil zen kartzelan. 1956ko gerran errepublikaren alde lerratu zen, eta gerra bukatutakoan frankistek preso hartu zuten errepublikazale izateagatik. Alakanteko kartzelan hil zen, bronkitisak, tifusak eta tuberkulosiak jota. Lander Garrok Hernandezen Nana de la Cebolla olerkitik abiatuta tipularen sehaska kanta egindu aurten, bertan analogioa historikoa egiten du. 36ko gerran preso hiltzeak zentzurik ezpazuen, zentzurik baute du gaur. Eta zer lotura dauka Garroren tipularen sehaska kantak Oscar sariekin? Ba, izu, agian datorren urteko atzerriko film onenaren sarirako izendatu dezaket. Ah, vale. Cebolla escarcha, cerrada y pobre, escarcha de tus días y de mi noche, hambre y cebolla, hielo negro y escarcha, grande y redonda, grande y redonda. En la cuna del hambre mi niño estaba. Ba, esan bezala Oscar sarien inguruan ariko gara gaur Idoia Davila Uzkudunekin. Eta sexualitateren munduan murgilduko gara Idoia Sánchez Garziarekin eta zistitis aipatu behar dugu. Eta gestazio subrogatuari edo umeen salelsketari buruzko reportajetxe bat prestatu dugu. Eta Zeit Fest jaialdirako sarreren zozketa gogoraziko dizuegu. Asko hartu duzue parteia da, baina azken 24 orduak dituzu zuen mezua bidaltzeko. Ez aztu! Sekula santan ez bezala eta kantu bakoitzean utziko genuke eztarria azkenengoa bailitza. Jo, nik seguruna ezingo dut Zeit Festara jun. Balbisten bat dugu zuretzako Amaia, lasai, Zetak, zu, Gatibu edo Maren ikusteko aukera izango duzu atortxu roken. 31 talde, zerumuga bat. Uztailaren 29 eta 30erako antolatu dute aurtengo edizioa, eta honakoak dira gonbidatu dituzten talde batzuk. Untza, Deskontrol, Brigada Loko, Eskabidean, Anari, Lamare, Ibilbide, Jamon York, Zelanda, Lukiek, Selecta Estepi. Eta noski, nahi izango da babesle bezala beraz agian guerean ikusiko gaituzue. Baina, bueno, Uztaila bainiko urruti dago. Baina, bultatu gaitezen gaurko saiora. Martxoak 28 ditu gaur eta astelena da ongietorri guztioi, bigarren kafera. Zuekin Jaun Andreok biharamunik ez duen emakumea Amaia Resende giruz. Kaixo, kaixo. Inoiz ez du eta gaur ere ez.
Gaur biharamuna ez, baina astelena edo mundua bere kontra ere badu neurri batean. Goiuri ez Zarandia, arratsaldean eta animo! Arratsaldean. Izketan ari zaizuena, Inigo Asensio Lurbide gaur bigarren kafeak 377 du arratsaldeak 4 eta 10, martxoak 28, eta hementxe pres garazuekin gozatzeko hurrengo 2 orduetan plazer baduzu behintzat ongi etorri. Esan da bezala, bigarren kafera. Entzuten ari zareten hau Jonathan Hergesel da, saxo altuarekin, baina kantua Asier Ardaiz, trompeta joleen aparraren Fukashigi no Kart Here diskoaren aurrerapen kantua hortxe bildu ditu. Hergesel saxuan, Martin Iaiez gitarran, Markus Neubirth pianoan, Jaketan Kamen Hasevich kontrabajuan eta Sebastian Baumgartner baterian. Flibatzeko moduko proiektua, Euskal trompeta jolerik handienetakoa, Asier Ardaiz, Austrian bere master proiektua amaitzeko egindako proiektua, orkesten edo, gaur elkarbanatu du bideotxo hau, Fukashigi no Kart kantuarekin eta Leicester disko osoaren zunga izango da, eta benetan, proiektu puxka dakarrena. Askotan hitz egin dizuegu Iruñako trompeta jole honen inguruan, izan ere ibili zen aldapeko Latin Jazz Ensemble proiektuaren izena. Aldapeko Basque Latin Jazz proiektuan, antxe murgilduta, oso proiektuko muin bezala, esango nuke Estitxu Pinatxorekin ere diskoa grabatutakoa dugula, Eijo proiektuare buruz hitz egin dizuegunan ere aipatu izan dugu maiz, ibili da bestelako, ez dakit, Reunion Big Bandeko trompeta solista eta zuzendari moduan, duela 2 urte arte musikeneko Big Bandaren trompeta jole solista ere zen, musikari aparta tipo zoragarria eta proiektu hau entzuteko gogo bizia utzi diguna aurrerapen kantu honek, ez da zuzeneko baten, baina zuzeneko ikaragarria, eta streaming bitartez jarraitzen duzuenok ere, bideoz ikusezakezue, 6kote erraldo jau jotzen. Venga, txata tope daukagula. Oe, astelena dio Jon Lizek, hoxe, haze astelena, 3 kafe hartu ditut dio Gorkak, nik 4 Gorka. Jon Lizek, kontuz, Gorka Goierri, zeizangoa, ordu aldaketa goizeko 5:30 esnatuta gero Renfekin Hernani Zumarraga? Bale, Gorka. Ez da, kafea, 3 kafe hartu ditula gaur, izango alako ordu aldaketangatik, goiz esnatu alako, gero tren hartu dulako. Hola behar dezu. Aupa Maia, nire lagun kutxuna, eta dio Gorkak, nire maite duta da, atzo tabakalean egon nintzen, ikusentzunezkoen sareetan mai ingurua, jende gutxi, familian bezala, baina hortxe zoden Gaizki Izagirre, Ainhoa Vitoria eta Alex Padilla
eta birrak doainik, jo, ba. Xamarren, aze irugotea, zurekin aze laukotea osatu zenutena. Amaia, guaz atortxurrokera. Bai, eta, bueno, eta Jon Lize galdetu du zer dinau, ba, Goiuri? Ba, Jon Liz jakine eso. Daukat, odola hankartean. Ai, ama. Xen natural. Eta Jon Lize jo, eskarra Goiuri dagoen mezuak ulertzeko. Bai, gorka zerbezatzu behar dituguz. Idatzizko komunikazioan ni nahiz ondo egin moldatzen zure mezuekin. Ez, egizu gertatzen den nik ez dudala kaferik hartzen. Tardun zuek astoratuta goten zarete kafearekin, eta ez duzu ezer ulertzen. Ni nago hemen lasai, eta dena ulertzen dut. Lasai. Barkatu txapa baino, ze ona hasiera raizen kantu hau. Amaia Resende Giluz, maiteuta prestatu alduzu? Ez. Vale, oso ondo egi, bai, kategorin, zuk jarraitu horrela. Bueno, no gauden. Goiuri ez eizarandia, zuk maiteuta prestatu duzu? Eske nik daugat maite duteza, gaur. Maite duteza? Ba, maite duteza bota. Vale, ba, pasa ditut azkeneko gutxi gora bera 20 orduak negarra egiten. Oiema. Baina da hilekoan gatik. Hormonak astoratuta auki ditut, eta denak negar gurea ematen zidan, eta, bueno, hori. Negarra eragiten zidan. Eta pasa ditut, hainbeste ordu negarra egiten, nekatu inaizela, eta horrez sentsazioa, ez dakit segulako lasterketa bat egin dudala, edo maratoi bat, edo ez dakitzen menditara hilo nahi zela, baina ez, osea, nire herritik mugitu gabe, hainbeste negarra egin dut, gorputzak, uste dut, agugetak dauzka dala, negarra egiteagatik. Zordun, maite dut eza da, oixe, zenek eza da negarritea. Umeltzen tristuraz, bihaur begi, neuhari begira, taura Nikolako bartuto beto. Nahi. bihotz goibelak, irri fargaberi. Zurekin itxar... Ba, zure malkoek gogorarazi didate Akelaren Malkobi kantu hau. Garai bateko kantua da, akaso ni hemen zahar itxuran uzten ari den kantua, baina arazorik ez, Malkobi forever. Ziren erori txasoran negarezti. Baina maite duta daukataita. Bale? Gero pixkat ordu batzuk pasatzen dianean eta atzera begiratzen duzunean eta ikusten duzunean zergatik egin duzun negar batzuetan oso graziosa izaten da, adibidez. Bueno, osea, negar egin dut arrazoi askorengatik batzuk ez dira graziosoak eta kezkatzen haute, baina beste batzuk, ba, bueno, ez dakit, pentsatzeko modukoak Goiuri txolina, adibidez, gaur goizan ni hemen egon, eta mina neukan, eta ordu ninigok esan dit, baina hain gaizki balin bazaude, ezatik etzara etxera joaten, eta etxetik idazten duzu gidoia, eta etxera juteakin, kriston pena eman dit, eta negarrez hasi naiz. Enulako etxera jun nahi. Eta guain pentsatzet. Baina zetonta. Aizu, 3 aldiz insistitu izut. Bai. Mudatuko ginera Maia eta biok, idoia ere mendize bilela. Baina triste jarri nahi. Bai, badakit, zuzen neon. Gorkak dio, Akelarre forever oialume, jo. Gorka, Akelarren ze abeslarirekin gehatzen zehazu, hemen entzuten ari gara Juan Malabandibar, baina ez dakit burura atozkit Patriz Zumora, burura atokit gero horrebil izan Jesus Mai Lopetegi ere, bueno, ordenarekin Jesus Mai igual lehenago, Patriz baino, horrebil izan azken txampan, Xanet Arozena eta Xabier Zubeldiarekin eta kantuan Juanpa, oraintxe abizena joan zait. Zein da zure Akelarreko abeslari, eta Akelarreren sorrera hartan, esango nuke, buruzari naiz, Eibar inguruan, sora luzen izango zen igual, Akelarren sorrera. Bueno, hor nun baite Akelarren lehenengo pausa ditan, beste norbaitek abesten zuen, eta Antjetu aldek abestu du bidean, eta zin gehiago utzi dut bidean. Venga, idatzi txatean Akelarreko abeslarien artean, zein duzuen gustokoena. Nere maite duta da, gaur eguerdian bazkaltzen arikin dela Goiuri aritu zaite Oskarretako outfit edo ez dakit aukera estetikoak erakusten, eta ari ginen, hau zoragarri, hau oso gaizki, hau ez dakit zer, tal. Ez gauza ona, garrarezko dirutza daukazu, zu jazteko prest munduko diseinatzaile honenetako asko,
eta alata guztiz ere, ze buruko min dauzkazun, eta ze gaizki jontzita duten Oskarren gala atera. Jo, pixkate, justizia poetikoa ere iruditu zait, eta oida, nire maite duta. Gorkak dio, azkena igual, Juanpa. Juanpa oso zen abeslariona, bai, oso da. Eta orain, Xanetaro zena, Akelarreko gitarristarekin, eta Xabi Zubeldi Akelarreko azken teklistarekin, hor dabiltza musika proiektu gitarrero, rockero, xamar bat martxan jarrita. Ea laiztar zerbait entzuteko moduan daukatzen, eta bigarren kafetik ere buelta egiten duten, eta bertan hautsa Juanpak jartzen du, bai. Baina Akelarreren iragana da, Juanma Labandibar kantuan bere timbre, aldera ezin horrekin, ahots berezi horrekin. Eta maite duten bidean, Amaia Arrasendegiluz azken utziko dut, pentsatzeko lasei euki dezazu denbora, ze Idoia Xarma dagoeneko gurean dugu. Atxaldeon bixamuna, astelena, Pizkatxo bat. Bai, pentsatzen un besta bestia jartzea zuri harrera egiteko. Zeba. Badakidanako bixamunekin ibilizion, atzu eta gaur ere... Gainera, nahiko triste xamarrapetat, ze okerrena izeten da, gaur astelenian etorteat neke sensazio hori, palizan sensazio hori, eta ondiokan bixarbe, seguramente bixar buruko mina ondiokan eukikot. Ordan, pura nausitzen, pertsonia. Bai. Baina ondo gozatuta. Osi esan barron merezi izan zuen. Bai, merezi izan zuen. Azte buru oso politxa eukiotele esan nike. Zoragarri. Orduan, gustoko lekuan aldaparik ez. Desde luego. Beitu, zuko esan dozunan arira gauza gurnotzun galdetu. Bai. Esan dozula, zenek esadan negar itxia. Bai. Eta ez itxia. Bueno, bai. Ez dakide hor, balantza baten jarri eskero, ez dakit zer izango litzaken pixutxu hau, da nekesa hori barruen euste hori. Bai, baina ez negarri egitearen eta hogei orduz negarri egitearen artean, Bai, bale, hori arrazi daukotzu. Ze ongoa, ez da? Ez, gure naben, zela bai loturia inez azkenian, nik uste, poliki fango da aldatzen egin baten, baina ondiokan be, zuk baten bat ikustezu negar, ez da zezaten da zuen lehenko gauzia da, zinegar. Zatik ez? Orduan, beste barik horrekin lotu. Bai, barrenak askatzeko balio du, eta negarri egitea, beharrezkoa da. Desde luego. Sikiera begixa garbitzeko. Hoi da, oso hona da, bai, hortako. Eta Akelarre giroan jarraituko du, baina zita. Bestela badak eguse playlistera famizaren. Hori ere iritsiko da. Bueno, maite duten festarekin jarraituko dugu, ze? Bai, niria oso erresa da, eta kontetan hasi garenan arira, nire maite duta da, asteburu gogor bate eta gero, astelenean loitxuko aukeria eukitxia, wow. Bastante maitagarria eseten da, desde luego. Zoragarria. Bai, eta biharrezkoa. Keragetil esan zigun eta guk ulertu ez. Egoaletik gatozela eta Gorka, entzuten ari garen hau zin da, Patriz Dumore izango da. Sartu ea urraunditan. Amaia Arrasendegiluz? Baneukan, baina nintzen goatzen. Baneukan prest. Eta badaukazu? Bai, badaukat. Daukat korrika. Korrikak niri beti ilusio berezia egin dit. Horregatik ere, esan nahiaren gatik ere. Baina, da festa bat edo giro bat gustatzen zaidana. Eta azkeneko ospatu zen, normaltasunez ospatu zen korrikan, lezon erosi genuen kilometro bat Luzaiden eta junginen jende pila batan etxe batera eta goizeko ordu txikiten tokatu zitzaigun kilometroa, beraz egin genuen Usain Boltek baina korri azkarrago eta aurten tokatzen zaigu ordu txikitan Lezon. Eta espero deguan ez izatea
sprint hori, baina bueno. Eta lezoin hasi gea girotzen, herria. Eta atzo, igandez, egin genuen, bueno, aekak antolatu zuen, pintxo lehiaketa bat, umentzat jolasak, musikak, dantzak, herria pixkat girotzeko. Eta han ni negon umeekin tailerrak egiten, eta aurpegiak margotzen, eta joe, sanun, ai ama, bueltatu gea, eta hau badator korrikan noski, eta kriston ilusio egiten dit, bino badator berriro horrela espatzea denok elkarrekin, eta mugari gabe. Beraz, hori da nire maite dut gaur. Arkakuso gagortu baitu, kaixo Arkakuso, pasako zenun dagoeneko zure gaixoaldia, ez da, hobeto zaude, guztiz indarrak berreskuratu dituzu, edo nola zaude? Hala espero dugu mintzat, bai dio, vale. Adio, Magali. Amaia Gorgak esan du, ni ere Amaia Hernanitik goizeko 6etan, etorrita gero gozarian ere kontu. Vale, orduan bai. Jungo naiz, ez Hernanitik dator lezore esan, bueno, ez dakit. Begiratuko dut, eta jungo naiz. Korrika ipatu duzula, ostegunean, bigarren kafea oso berezi izango da. Batetik, arratsaldeko 3:30 abiatuko dugulako eta ez 4:00. Beraz, adi guztiak ordu erdi lehenago konekatu behar duzuelako gurekin. Bestalde, Amurriotik izango garelako korrikaren hasiera ekitaldiaren pare-parean, set berezia montatuko dugu bertan, eta handik osatuko dugu saioa. Saio, guztiz berezia, bigarren kafea, korrika, hoixe, espresoa ingo dugu. Eta jantzita? Txandalakin? Noski, inberko ez ze. Bueno, ezakit. Ui. Bueno, gaur egun txandalixa traje tugobak dauz. Osa, ez dakit, fanseike la más diva. Oskarretara be txandalian ikustu du gaur. Txandalismoa beti diote mendik. Da, oso ondo. Honi gaur ikusi du terziopelo kolore ilun-iluneko traje batzuk, eta asko gustatu zaizkit. Gainera, ze goikua eta bekoa konjunto, eta ez dauko hor Mean Girls rollo bat oso... Mean Girls? Bai. Mean Girls. Mean Girls. Adio, Magali. Eta kantu amaitu horretik, bai ez datu didateak Larretarrek hau Patriz Dumora dela, eta justu berazken diskoa izan zela Juanpa Agirre, adizenaren ez dugula esan, sartu aurretik. Arratsaleko 4:28 minutu ditugu, eta bigarren kafea serio abiatzeko moduan ere bagara, oraintxe iritsi zareten ontzako ongietorri eta arratsaldeon, Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Goiuri, ze uste duzu, ohiko bidetik heldu behar diogula musika aukerari, edo akaso Idoia Xarmaren aste buru planari heldu behar diogula? Ez, ohiturak mantendu behar ditugu batzuk behintzat. Batzuk bakarrik, beste batzuk zaurretara, baina ohitura batzuk mantendu egin behar dira, beraz, nik sexy masturbation playlist jarriko nuke. Eta astebururakin ze ideia zeukatzun, kuriosidades? Hauxe bida, hementxe daukat proposamen batzan, besterik gabe igual gustoko zenuna, eta esan dira, bida, hauxe. Semana me dejó fatal. Toda la noche sin dormir. Entzuna, Bebiendo, fumando y sin parar de reír.
a ver, Mekano, bebiendo, fumando y sin parar de reír. O sea, deno dakigu zuen kontzertu batean egon zitezkela kiloka beste... ipargandu. Ipargandu. Ipargandua edo gandutxuria kiloka zegoela zuen kontzertutan. Baina bebiendo fumando. Farmazeutikoa alta manda zenutela, dilerra ere bai. Seguridad sozialean tributatzen zuten lehenengo dilerrak izan zitezkeen. Hombre, edaten, erretzen eta parre egiten. Bueno. Izue. Esaten duten mendik, haure berria, Iñibi. Desde luego. Tengo la cabeza para reventar. Izue, utzi egingo du abestia bukatu arte, eta gero, gauzar esango izuet, Sexy Masturbation playlistekin ere, igual, eukibar deguna da, kontu pixkat. Bai. Igual, zizitizaren inguruan eta osasun vaginalaren inguruan hitz egiteko Sexy Masturbation playlist jarri beharrik ere ez daukagu. Ados, nau, horregatik aldetu, esan duzunean, ze lotura zeukatzun, ez dakit, eta behitu zei pentsa duten, asteburu hontan, ostiralien baina, zapatuko irteeria, nahiko kulturala izan zen, arrasateko gaztetxean egon ginalako J. Martina eta Espalak ikusten, eta pentsetan nomen, horte famizala asuntu. Imaginau. Begira. Baina azkenen Mekano. Super gaztetxero ere. Bai, hori da. Nik Sexy Masturbation playlist aldarrikatzen dut, eta... Nik esatut jarri nahi duzuena. Gero entzuko dut etxean, ez bolin badia zuen jartzen. Ez pentsau gainera Sexy Masturbation bakarra dauenik, ni bintzatu esko tiru edo lau. Ez daukedanak izen berdina, baina bai, hola rollo hortakuak. Gero J. Martina jarri. Sortu berko genuke guk Sexy Masturbation list euskarazkoa? Ez litzak izango baina erresa, Ez litzak izango bat ere. Bueno, es que pentsatu, eta batzutan, playlist batzuk egiten dizuera aukerak eta automatikoa. Orduan imaginatu, zuzaude hor goixo, eta errepente azten da Daditapia. Abiadura hautseko trenea. Ez, baina maiak esan da, sortu geik guria. Hori bai, nik uste erronka politxa izen leikela, Ez pentsau, Gure entzulek laguntzen bai gute. Entzulekin egin marko genuke, ez? Que guapo, bai. Hemen alkagusok esan du, talde horretako bat, baraina indarra da. Eskatu J. Martinakoa. Bai, Eskatu zu kantua, arkakuxo. Ze kantu jarriko dugun eseguz. Bueno, baina goza serio eta zitze egiten torera, eta ez da egiten. Baina berez abesti hau ainain txarra ez da gaurko gaiarentzat, ze lehen aipatu dugun bezala, gaur zistitisa aipatuko dugu, edo, harreman sexualen ostean eduki ditzakegun arazoen inguruan hariko gara, eta izan baduzu noizbait, zistitisa, zuen burutik ere pasako zen, hoy no me puedo levantar esaldia. Bai, zeleke, nik egizia izan, bakarrik ukeot behin bizitzan, eta esan hain gaizki hain txarra izan. Baina bai, badakit dalagaitz bat, oso oikua, zorionez ala txarrez, oso tratamendu orokorrian eraginkorra daukona, baina badakit badauzela pertsonak asko, pairatzen da biela min oso handixak, eta konponbide hori heldu bitxarteko tartia, ez tala, inon guztokua, desde luego. Orduen, azkenean ez, gabitzen ben nik uste ziztitisa gola, ziztitisa bera, eta sartu aurretik esaten, berez, zer dan ziztitisa, goiurik aipatu den moduan, zedie minorrik, ati dauz minorrik lotuta, ziztitisak zagati dakar minorrik, seguramente, entzuten gaitzuen hainbat pertsonak, nik uste familiar ikusiko dituztela, oin esango ditudan, sintoma edo zeinu honeik ez, izen likela gutxinaka azten dan molestixa bat hor, gernu odixan bukaeran igartzen dana, gutxinaka hori minori gero eta erretzaileaua ero dana, daukogela sensazioa hola min bat, hola nalutik silborrera ino moban tiratuko basuzkoen sensazio hori, hori gero ja heltzen da txixaitxeko momentua, eta txixaitxiak mine moten dauku etengabeko gogua txixaitxeko, da behin ja maskurixa guztuta ondiokan be komunera goiaz, orduan hori, honek die, esan moduan, ziztitizak emoten ditxune sintomak, eta kuriosidade moduan aipatzia, Ameriketako urologia elkartiak injako ikerketa banen arabera, emakumien, edo, behitzat aludun pertsonen 160 pairatuko ditu molestia honek bere bizitzan ziar behin zikiera,
Eta, aipatzea baitxa, arnazbidietako infekzioak eta gero, lehen mailako harretan, edo osasun etxietan, gehixen hartatzen dan gaitzetako bat dala. Gainera, hasen esan duten moduen, nahiko ikua badabe, ondiokan ez daue ikerketa ondoriozgarririk asaltzeko gai dana, segatik eragiten dutzen pertsona batzui hainbeste, eta beste batzui hain gutxi, ez? Azkenien badauzelako nik ezagutzen ditute lagunak eta etengabien dauzela ziztitisakin, edo segitxuen kontu zibili behar ezetia ez eseri, ez dakizer, edo olako txe mila gauza. Orduan, ja sartuko gare, zer da ziztitisa, eta nik uste dut, munditugun oinarteko datuak eskuen neukitza, txixa infekzioa izango litzakena du kalde mailan nolan ezagutzen dana, ez? Azkenean itisatzizkixa, bada medikuntzan edo osasungintzan, organo baten anturai erreferentzia itxeko erabiltzen dana, antura izango litzake inflamazioa, bai? Orduan, ziztitisan kasuen, zeta zango gitzen berbaitzen, maskurixan anturas, edo horixe izango litzake. Infekzio mota hau, esan duten moduan, aludun pertsonetan asko zoiku da, eta horretarako dauen kausarik zuzenena da gure anatomia bera, gure ureterra oso motza da, eta horrek eragiten dau errexau izatia, bakterioak ernubidietan errexau sartzia, zoritxarrez. Orduan, aipatu moduan, sintomak izango litzazke, mina, ardoria, sensazioa da, geixo, ez dakit oso, esan dut hori, hasiera baten erretzailea moduan, baina ez dakit ondo entendiduan, eskozorre moduko hori. Orduan, hori, gero beste osoikua da hori, komunera noia, eta oin bertan egonaz, jaikinaz da berriro, eta esan zeitzen duzu txixa, bitantaka. Orduan, hori oikuenak, baina gero erabe zizitiz kuadarro batek emoleke gauza apurra garrabi hauak, izan leikela minori apurra tripara heltzen danean, edo retorti joi antzeko molestiak igartzia inglietan, sabelaldien, gero eraia ikustia txixan konsistentzia bera aldatuta dauela, odatu urbisu hau dala, edo apurrate opaku haua, odola beha gertu leike, hori useina berak, hori aurreko baten uste daipatu gaben, hilekuan odola iburuzen gabenean berba, useina oso indikatzaile eraginkorra dela, ikusteko zer dauen infekteuta eta zerrez, eta gerora, klaro, azkenean infekzio batez gabiz berba itxen, sukarrak agertu leikean, naizta, ez da haino ikuena. Orduen, karo, eta zain dozu, eta zerek sortzen dau berez zistitis bat, ez? Egisa da, zistitisan inguruan, badauela nahiko bulo, gaur egun bebai. Orduan, dependen nun topetan dozun informazioa, badauleku batutan nun zailkatzen dan zistitisa, sexu bidez transmititzen dan infekzio bat moduen. Eta hau elitzake, ez da zuzena. Ez. Azkenian, gaur ekarri duen gaixa hori, guro usela baitz lotu sexu harreman ondorioz emuten dan zistitisakin, baina zistitisa ez da zuzenien, gurotezan, transmisioa, ez da inondik inoera bakarrik sexu harremanak eukitxia orduan, beste bari jakin dizuen. Gero bebai dago asko, komun publikuetan, piztinan, itxasuen bainetiarren, edo komunetan esertziarren, automatikamente zistitiza harrapauko zula. Eta hori bez da olaxe. Naizta, higiene kontuen eukitxasu baldi mazaz, komun baten zaitu zure hankak, eta bertan jarri behar baditzu bazen duzume, zekin aldi manaz jarriko. Hau, gurasoek, esaten dute asko, ez ume txikiei, bestela zistitiza. Claro, baina gotzan, komuna garbixe baldin badau eta dan, ni esertziarren bertan, eta gustora txuxain, seguramente ez dut ziztitisik harrapauko. Egisa da, eta realidadien ikustot, oso ezaguna ez dana da, ziztitiza sortzen dauela, gorputzien berez, bizidan bakterio batek. Ui? Bai, gauzia da, gure gorputzean bizidien milioika bakterio, eta bakoitza dauko leku bat bere gorputzean, baina edo zein aldaketa emuten dela gorputzien migratze bat eragiten badau, orduan izen leike deitzen jakena edo infekzio oportunistak. Hau da, momentuetan harrapetan dutzue, egondalako hori, imaginau, gora bera hormonal bat izen leiken moduan, hilekua bera, edo haurdunaldixa, edo menopausia. Edo momentu hortan, beste infekzio batei aurreitzen zabitz, eta antibiotiko bat hartzen duzu, edo beste motako medikazio bat, eta horrekiko erreakzio bat dau gorputzak, orduan desoreka bat dau, eta orduan errexau pairatu geike, kanpoko eraso honeik ez.
Baina, bueno, hori ikusteko izaten dela geixen bat, gora bera bat egoten dana, edo kanpo faktore bat agertzen dana. Gero bai, esan moduan, beste elementu edo gauza berrixekiko kontaktua izen likela, jostailu berri bat erosi badou, edo patian lubrikante berri bat erosi dugu, eta igual ez da tor gurekin bat, ez? Gero beste bat izen like baitxa, daugolan hasi dagoen modan egoten, zonalde intimoen dako desodorantiek eta olako produktuak, begisa esan, ez da ukiela inolako kabidarik, eta desde luego, ez da inolako biharreko nik erabiltzeko, askotan kontraproducentia izen leike, azkenean zuke botaten dozu produktua, supuestamente, zure aluak arroxa usaina eukide izen, eta sortzen dozuna da, infekzinotxo bat, ederto. Gero baitxa, Victoria Martin humoristak esaten duen bezala, kontuz, ibili, eta ez egin zebitxe bat hor. Ez zure hankartean. Desde luego. Gero, hori izan duen modan desodorantiak bai. Nik ustot gaur egun ja ez dauela hain modan, baina nik ustot indala denpora bat, basazela modan, bainua hartzeko eta hola gatzak, bombak, eta holako gauzak, nik uste gaur egun ja ez dauela hain zeran. Eta horreitan bainuek hartzia be, sortu leike vagina eta luko floran desoreka bat, eta horren ondorioz zistitis bat agertzia. Nik uste modan egoten dirala, Arkakusok idatzi duen mezutxo bat, gaiaren arira. Zer? Desodorantea, BZO. Ez dut ulertzen. Baina ze hostia. Baina ze hostia. Nik dudan uken esanet. Horratik utzi izut goiura, erzuk irakurtze zenun. Haintzen pentsatzen desodorante marka bat izango zela. Bizio ze izango, no pega, ez? BZO. Aspaldi nik uste zabaldu zala BZK, baina ze Kristo, eta nik horrekin lotu dut. Espero asmatu izana. Bale. Ikusten idoia, same vibes. Bide batez, Arkakusok ere galdetu du, by the way, norena dago jurien planoan fondoan dagoen bomberra edo jaka, da mola mogolloi. Zeinen izango da. Pondidoiarena. Eta pondidoia zuretzat mezua dago hemen. Dio Lomizia eta Arkakuso balorantean jokatzen hasi direla, animatzen zean batean. Gero antenan esango iguzu. Azken hau etzila irakurri behar Arkakuso barkatu. Jarraitzuta honekin eta poratorio aipatu ditugu, kausa anitz pila bat, baina perez nagusixenak edo ikuenak zizitis bat sortzeko dauz bi. Eta alde batetik da, eta azkenianeko aipatu ditugu kanpo faktore honek danek daukielako erantzun berdina, dala desoreka bat sortzia vaginako floran, eta hau da, flora horren desorekak eragiten da askotan, ziztitizan erasua pairatu alizatia. Akordau, vaginak daukola 3.8 eta 4.5 bitxarteko pH bat, eta horrei esker, bertan lactobacilo izeneko bakteria bat bizi da, pH azido osasungarri hori gure kasuen mantentzen laguntzen da bienak. Orduan, flora honek mikroorganismo patogenoen sarreria blokeetan dau, mikrobion aurkako sustantzia batzuk jariatzen dituelako. Orduen, vagina osasuntxu dauenien oreka horrei eusten dotza, baina ekosistema hau desegonkortzen da nien, hori, lehen esan duen egoerak emuten badie, deso egonkortze horren ondorioz, ez bakarrik ziztitiza, kandida onjuan ondoriozko infekzinua nahiko oikua izaten da, eta honegatik emon izan da. Orduan, eta gero, bigarren faktoria, noski, da bakterioak berak ez, lehen komentau dugu, berez ziztitizak sortzen dauen, geixen sortzen ditxune bakterioa gure ganbizidana, eta ez dakit ezagutzen duzuen, baina da, E. coli, Escherichia coli, deitzen den bakterio bat. Honek ere edukizun bere momentua duela urte batzuk. Oin egisa da, askotan ikusten ditugula beste bakterio bat, deitzen dela Klebsiella edo lako bat, ez nahi apurrate flojonabil gogoratzeko, baina bere momentuan zaben E. coli dana. Bai. Orduan, hori, baina E. coli nahiztan nagusisa izan, badaz gure estietan bizidien beste bakterio asko gure uretrara heltzen badie, ziztitiza eragin leikenak, azkenean gure anatomia ikusten duzuen moduan, gu dauko uretra eta euskisa oso gertu egin baten,
Orduan, sexu harremanetan egoten dien, azkenen igurtzi, ez dakite kontaktuen ondorioz, egon leike bakterioen alde batetik besterako migrazio horreik, ez? Lehen esan duen moduan, azkenien guk uretria motza badauko, 3-4 sentimetrotako da, eta gizonezkoen edo sakildun pertsonen kasuen 20 sentimetrotako uretra bat dau, orduan zaila izaten da infekzio hori maskurira heltzia. Horregatik esan bidabe bai, eta lehen aipatu duten moduan, gure kasuan, emuten danian zistitis bat, nahiko infekzio ohiko eta konpontzeko erresa da, de hecho gaur egun, balorazioa eta kribagia erizaintzak itxen dauia, sistematizauta dauen formularixo batei esker, baina gizonezkoen kasuan, nahiko grabioa sakildun pertsonen kasuan, nahiko egoera grabioa edo kontuan hartzen dala, eta hori apur bat kontua hundixo eukibiko leko, sobre todo ja sartzen da, medikoak sartu biko litzake zuzenian, eta bai dala apur bat zuzen beste importantzia bat egun biharreko zera bat. Orduan, behin ja Gildingonaz. Ez, eman dit, sentsazioa ez duela egitea zindoa zela, eta orduan alkiten egon... Salbatuko zaitut. Tapatuko du, eta derrepent ikusi ez berriro bera. Eskuita, bitxo... Esaten motute gisa, gaixotu nitzenetik, eta gero kinon artetxo bat ondiokan ez duela... Eta ja, banoia egun batzuk ez duela. Igual da pixkate bai, paranoia azken aldin asko ibilidea hemen ez dularekin, eta orduan, nago pixkat mikroa kendu musika ez dakizte, pixkat simulatzeko, eta alerta saltatu ditu. Zuzeneko gauzak azken baten. Baina ez, segi lasei. Ez, gure nahoen esan ez, azken baten, ja behin kausak eta emonda esaten dozula, bale, eta haundana jakin dauen zein eikenik apur bat prebenitzeko, esaten dutut. Nik adibidez, ez dakit zuen kasuan, ni bakarrik behin bizitzan eukidot, eta baina latabe ordutik nahiko konstienteki itxen ditut gauzatxo honek. Nik behin eukidut, eta gogoan dut ze hitza deserosoa uste dela. Zizitiza? Behin bakarrik izan duzu? Bai, erosotasun falta, baina badaukat lagun bat daukala kroniko. Rekurrentia, bai. Bai, rekurrentea, eta gaixoak oso gaizki pasatzen du. Zarago gaitxuta, ja. Arritu nahu, behin bakarrik izan ez duenean, ze inguruan ez hautze ditu neska esente nahiko maiz edo izaten dutenak, baina egia da, behin astentzeala, eta balin bada ez, floraren desoreka horretanatik, eta nahiko maiz gerta itekela ez. Nik euki nun txikitan, gainea oso txikitan, 6, 7, 8, hor. Eta, klaro, nik enekin zertzen, eta ni, ama! Ja, kema. Eske, ematezian mina pixeiteak, eta esaten, baina zer da, eta odola, eta dena, eta... Hortan bai pasanuna oso gaizki, gogoratzen nahi, zoainik ze gaizki pasanun, eta gerora, ez dut inoiz eduki, baina bai, ez dakit da esan, amagoak bezala... Hor nibe bai. Enago oso, edo, zemat, bai, enago oso tal. Hori bai eukidet, eta noski inguruan ditut lagunak, goiuri bezala rekurrentea bat, gainebeak oso gaizki pasatu du, gero gainea, tratamenduarekin ontxoak, eta ezakitze, eta hoi dena... Juntatzen jatzu hor jai bat. Bai, izugarria. Eta gero ire, ditut lagunak, badibidez, piztinara, edo ondartzara, edo errekara, edo dena helakora. Eta maten dula, nik adibidez ez dut inbeste kontu inoiz izan, baina behaiek igual, aldatzen dira segituan. Ez egoteko bikini edo behainu jantzi bustiarekin lehorra mantentzeko eta babesteko, eta nik adibidez, hoi ez dut egin, baina nire lagunek bai, gehiagotan nik adibidez hori automatiko. Ja, eskenik ez, eta kuriosoa da. Bai izen leike nik uste dut badala gauza bat esan duzkoena, askotan, ez egon guri amak askotan, ez egon traje baino umelakin, eta ez dakit hori, eta esan dut, nik adibidez hori geixaulotu izan dut beti onjuekin, ziztizakin berakin baino, baina daukote inguruen gauza batek bestia eragiten dutzana, indistinto, ez da ditu, egoera horretatik eurten leikela bizera honek. Bueno, eta lagun artean norbaiti gertatzen zaionean
ez dakit, hau, zuri gertatzen zaizuan, baina adibidez gure WhatsApp taldean, hasten dira milaka mezu, hartu behar duzu, zumo hau, edo, ez, fruitu hau da honena, edo ez, bida, tearekin egiten baduzu ez dakizer, edo ez dakitzen olako kulero mota erabilita, edo ez dakizer, eta horrek ematen du, ez dakit. A ber, nik uste deltzen dala momentu bat, hau, hainoikua edala, norberak sortzen dauela zela baitz bere superviventzia motxilatxua, eta horrezen dut behitu, hau niri ondo fatejat, zuri albotzut lagundu bebai, ederto. Orduan, akordau, eta azkenean gabitze gogoratzen, eta sexu harremanen ondoriozko tiztit izan haitzen duenian berba, ez gabitzela bakarrik penetrazio egoera batez berba haitzen. Osa, edo zein sexu ekintzak edo zein igursketak, edo zein produktu berrez hartziak zeizer, edo zein izen leike sorritza errez tiztitiz baten sortzaile. Baina, zein da hau prebenitzeko ingeiken gauzarik garrantzitsuena eta batez be eraginkorrena, eta nik uste zorionez alde horta hau bai irabazi duela ez, pandemiak ekarri duzku honekiko apur bat kontzientzia dala eskuak garbitxu. Oh, wow! Ni nago pentsatzen, ai ama, Ja, joder, parien zauzelako. Pentsatzen musukoa erabiltzea. Ikastola junda, Andreño Galez izenen bezala eta zuen plane. Ni nago pentsatzen gauzarik arraro ez, baina zaiena en un espero hori izatea erantzun zuzena, barkatu. Eta egisa da, ni pentsetan dutela, benetan pentsetan dut pandemiaz geroztik jentiak hartu daula honekiko apura kontzientzia, joder, tio, lehen jentia fatesan komunerat esan eskua garbitzen. Osa, eta ez dakit, bai, gainera, garbitxubiko geuke, aurretik eta hostien. Baina ez dakit, gurut esan adibidez, ospitale giruen eta holakotan, badakitu zenbat kurtxo eta eukitzen ditugun kontzientziateko eskuen higieniai buruz, askotan patogeno pila baten transmisioa ekiditiko dauen biderik eraginkorrena da. Orduan, etxe mailan zein geik, berdina. Naziarteko egun badao. Bai, hori da. Esku garbikataren naziarteko. Bai, olaxe da. Eta azken baten nik uste dela, oinarrizko garbitasun arau batero, ez? Ez dakit, niri betian erakutzi duzte, etxera helduta, lehen gauzia, eskue garbitxu. Eta ez dakit, eta igual horregakiko, gero ben, ere lanagatik eta bai ukinek apuratu horrekiko kontzientzia. Baina, tio, garbitxu eskuak. Zakilaren higienearen eta garbiketaren inguruan ere kanpaina pixati marko gara. Venga, urrengorako apuntauta. Bai, mesedez. Eta guau, ez zeula asko kostatzen, pixkatola. Bai. Ez mekmakentzia dintzen. Ba, errekesoncillo hori hor. Eixara. Que soncillo. Bai. Joe, pastel basko batzuk egoten dion. Baina, igusten dezu? Emakumeak kezkatuta eta desodorante intimoak erabiltzen. Guretako. Erabiltzen, eta pentsatze dugulako behar degula horreztekize fantasia, eta gizon batzuk, oi ba, urtxe. En fin, zezango ba. Clean your zipote, please. Yes. Not only the top of the zipot. You have to... Yeah, all the way. Yes. All the way. All the way down. And down. And the between the legs, Pizka delan katarte. Bai, ingliak apurtxoak. Ingliak eta bueno, tatzekaldiak ere, sexualitateak ematen du jolasteko. Garbitu. Oida, bino gauza bat, honen inguruan ezakititzen genuen saioan bertan edo mikrotik kanpo. Ikuste mikrotik kanpo. Vale, ordan ez Baina esan. Ez dakit nor, gutako norbaitek irakurri omentzun artikuluren bat edo hainbat pertsonek uste zutela kakagin ostean ipurdia garbitu behar etzela. Bengaia. Bai ez? Hau irakurri ganuen. Eta komuneko papera dela bakarrikan vagina garbitzeko edo mugia gentzeko. Bengaia, brometan. Hau irakurri ganuen. Bai. Hau irakurri ganuen. Ni neon. Gure hartentzan, elkerrizketa batean, eta kontatzen zuten emakume batzuk, galdera zan, intzuten fokus grup bat bezala, eta galdetu zieten emakume batzuri eta gizon batzui, zer karritu zaitu gehiago zure bikotarekin bizitzera joan zarenean. Bai. Eta emakume askok esan zuten, askok, ez batek, askok esan zuten, nire bikoteak, nire gizonak, nire senarrak, nire mutilagunak, nerekin deskurritu du, komuneko papera erosi behar duela, ze berak usten zuen emakumentzako zerbait zela. Eta zitzen daukak aitxerakoan. Ez dakit. Bale, hori da beste gauza bat. Segatik gizonezkoak orokorrien, edo sakilun pertsonek, ez dauke bape oitxurarik txisain eta gero zikatzeko. Oida.
Ez que gauzat ezin jotena entendidu. Bueno, gauza esango izut. Ez daukazakia orduan. Batzutan hori egiten duzula esan, eta neska batzuk ere harritu egiten Hori dira. gisa da, edo esatia gure inguren, horreko baten eukogen elkarrezketa hori, eta esatia ni etxien eseritzen astisa itxeko, eta arrotza, bueno, lagun batek esan zuen, ez? Gero arrotza itxen jat, fatena zenian tabernetara, eta zutirik egin bihar hori, beste barik. Eta jenteago, jarri txetxen dozu txisa, eta bai, zida supererosua. Claro. Ez dakit. Nola? Errebiatu? Ez, gizonezko lagun batek, berbaitzen genbiltzela, txisa etxeko eseri, ez dakizer, zipristinak hau estia, eta bekesan zuen, nik etxien jartu oto itxuria, beti esertzeko, orduan gero tabernetara noian egin, txekat arraru eta dana zutirikin bihar zetia txixa. Eta beste barik, basuk esan moduan, inguruko neska batzuik zan zutzen, ostra, eseri txesara, que fuerte. Eta, jo, aztakit. Ja, nire adiz ez zait bater erosoa egiten. Da irutzeit mekanikoki oso komplikatu dala, ontaz itzen dugu gaine. Bai, ez dakit. Bai, esan nuke itzen. Igual, ni ondixan marra naiz, eta ja, gorputzak okupatzen du, baina zakila hor berunt sartzea. Ja, baina gero zari bilibia arduratuta ziprizinena. Eta hau goizeko erekzio mikzional horren inguruan. Erdi erekto balin badago, hor ja, kistona pañorra hori marra. Baina igual, ni petzen doz jarritxa egonda, gero ez tozua, zari bilibia arduratzen, zipertzen duin dota hau, gero zikarbitxu, ez dakizer. Eserita adiez asko zikintzeko arriskuare badago. Ze pixka gora egiten badu, bai. komuneko bitapoien artean, galtza busti, kiston arakia gertatzen dira. Bueno, hori egisa da, baina beste barik egisa da, ez, zelan arritxu leiken olako hausak, baina ostra, utzi ostazue papelanakin, oso arakia esan dezu? Arakiria. Zer da hori? Arakiria, bale. Arakia ulertu ez da, uste dut zait, Arakia zakia. Eta beste kontu bat, zuen sexukideak balin badu, vagina infekzioak izateko tendentzia joera edo, pixagin eta gero sexua bai ikitzen baduzu eta oso ikoa da, sexuaren horretik, komunea jomarret, hori, ustu ondo zuen uretra. Aurreratu inzara, hortan indoen jonain. Txixa tanta pendiente horiek, gerora oso kaltegarria dira olako beretan. Hori mitiko juergan, eta, zanku horga badanak lilesapabetan, eta gero, igual, batematekin soia hasta esatu zu, madre mia, honek ez dago garbitxu hau. Baina, bueno, nigo kontu esan dauena, ondo izan dauena lotuta, urrengo prebentzioa ontixena eskua garbitxuta gero izen leike edo da txixa itxia, bai, sexu harmanak eukia horretik, eta bai hostien. Segatik, eskuekin, zandote moduan, eskuen garbiketiaz batera, da prebentzio modu eraginkornetarikua, bazkenian, sexu harman hori hortara goia zenera, aurretik maskurixa utzik edukitziak eragiten dau, gerora ez egotia infektauleiken txixik. Beste barik, orduan. Gainera, honekin lotuta esan bida, eta da gauza banek uste dut, oso itxuta do gauzela, hau itxera dela txixa aguantetia. Dauku orokorrian hori txixagura apura eta aiez aguanta bineike. Aztu itxe jaku gisa da la pertsonok 2-3 orduko tartietan inbiko geukela txixa, eta ni adibidez askotan konturatzen az, igual 7 ordu paso ditut lanineten azpan komunera. Ados. Eta orduan, hori hainbeste ordu bertan egotia ustu barik, renovau barik, gutezan horrek sortzen dago horrez, kultibo kaldo antzeko bat, saldatxo bat hor, ederra infekzioei aurreitzeko. Azken baten, txixian edo dazen ondakin, bakteriuak, das programatu da sortuta lehen bailen kanporatuak izeteko. Azkenen die sustantzia aziduak, orduan, beste barik. Hornena, sexua goia zenean, aurretik txixain eta hostien geixau. Ez hori bakarrik, nik adibidez ezagutzen dut jentia baitxa, ez daukola nahikorik txixa itxiakin ziztitiza prebenitzeko. Badakot jentia uretatik pasau bidala, edo laguna baitxa, dutxa biharri zeten dienak, bestela bai edo bai, gero ziztitiza pairatuko daue. Bai, nik ere ezagutzen dut kasuak, eta niri beti iritu zait, esaten hon, ne gustatzen zait, baina ez dut egiten behar batetik, ez dut egiten, eta niri agastutze bat zait, ez da ezer gertatzen, baina behaiei, ondamendi bada. Inibida. Gero ze hon margo naiz, bi aste minakin, eta benetan, eske da, kriston, eta barkatu ditza, baina kriston puta da. Bai. Ziztitiza, eske benetan, Gero bergoratzia, eta esaten duenean, garbitziak, honek asko lotzen duz, lehen komentau duen desodorante eta honekiko, nahikua da, garbitzia esaten duenean, urakin garbitzia. Zagotzen, aluak ez dau bihar jaboirik.
jaboia erabiltzen mozue, eroso sentiarazten zaitxuelako gure dana, mesedez izen deixen bat egokitxutakua, pH egokixakin, eta gainera, hori, gure flora ez dauena desegon kortuko. Baina, gure tolesturetatik eskuekin baliatuz, zabaldu, garbitxu, urakin, nahikua da. Orduan, beste praktika bat gonazen irakorten, eta existureten da, vagina barruko dutxak, dagoela jentia horitzen doena. Eta azkenean ditzake, urtxorro bat egin, vagina barroa garbitzea, eta mesez, ez dau biharrik, eta desde luego, zure vaginak berez daukon flora hori destruiru gure bozu, hori da, intxeiken gauzarik onena. Orduan, mesez ezin, beste barik. Orduen, gero bai, eta kuriosoa pentsauko bajatu zizitiza prebenitzeko da, komendatzen dut beste praktika bat da, sexu harremanak eukitzea goi esenian, lubrikantia erabiltzia. Eta zagen duzu, bale, eta hau segatik. Noski, lehortasun edo zikutasun baten indako frikzino ero irristatze saiatze horreik, ez dauen zelan irristatu, horrek sortu lehizke zauri txikiak, sortu lehizke molestiak eta gerora, infektatzeko aukerak, evidentemente apur bat gorutza fango die. Orduan, lubrikantiak eta gainera guztokuen daukuenak, izen leike silikon oinarridunak, ur oinarridunak, aurreko baten komentogan moduan, alba ditugu olixuak eta olako txegauzok alde batera utzi. Egin baten edo bereziki produktuen genitaletan erabiltzeko indikauta dauela jarten ez dauen produktok, alba ditugu aldendu hobeto. Baina hori, lubrikantiana dago gehiago lotuta, hori, dan egon deixen oso irristakor, ez egoteko, gesto hori ez dakitzu, marrazki bizinetan asko agerketan dan urosula labandu eta hori estoia. Hori azkenean olatzen, hori, molestiak eta zaurixak sortuko die, gerora infekzio baten deribau leikenak. Zer esan minaben, baitxa, urana komentau duen moduen, hori egin bat, eta lenguakin aipatuta lehen azkenen komentau du gure kasuen daukuenera, ez dakit, esan egoerariko kerrena edo da gure anatomia ezin dela aldatu. Azken baten gure solo pelbikua dana da, gure trabajina eta uskixa, orduan, guztetan bajaku eta praktika analetaz gozatzen badau, ondiokan are kontu gehiago ero eukibiko geuke zizitiza prebenitze aldera. Ez, akordau bigaren eta nik uste dauen legerik importantiena da uskixen erabili duen edozein atamar, sakil, jostailu edozein gauza gerora alualdera bideratzen badou, noski kondoia erabilibu aldatu biharko da, garbitxu edo gure dana. Hau da, ez da inolako arazorik alutik, ureterratik edo vaginatik uski aldera pasatan bagare, baina bueltako bidiak, bai eukibiko leuke horre estoptxo bat eta aldatu. Orduan, beste bat nik guztot. Horreik kontuan eukitza eta gero aipatu ditugunak. Kuleruak aldatziana, ez bakar, azkenean ez, likraskoak eta oso politxak izaten die. Honek igual, gomendionek ez dauko harreman zuzenik sexualidadiakin. Dauzelako gerora ez, gomendio orokor batzuk zizitiza prebenitzeko eta horretako bat, hori badau eukitza algodoizko kuleruak, gehixen bat usten da bielako arna sartzen, ez da egoziko gure gunia, eta gomendio handi moduan da, albadou, loin kulero barik, eta ondiogan albo geixo, eta frakabarik eta loetxia bastante osasungarrixa da alde hontai dago kixonez. Orduen, gero bai, eta ez dugu aipatu duenean komuneko papelan asuntue, dala garbitzera goia zenian, aurretik atzera, eta esatzeko zaurrera. Askotan nik uste erosu dala, eta nik uste horregatik dala oikua guaitxia atzetik aurrera, baina mesez, euki kontu apurtxo bat. Eta pentsatu gabe egiten duzula. Bai, hori, inertziagatik itzen duen gauzak die, bizitzako gauza asko moduen, baina hor sartzen da lehen komento duena, ez? Aurretik atzera, atzetik aurrera, ez. Eta horixe, nik ustot gero bai ez, azkenien
Oingaz, nik dut badoiala hori apurrat aldatzen, baina lehen egon zan momentu den pitilu bakarrik gazten gauela, arropia estua hor, hombre, noizi hemen gure aluak bezkartzen dago apurrate arropa hor gautxua erabiltzia, dana lotuta horrekin, arnasa hartze bihar horrekin, a ber, ez da, dana metaforikoa da, bale, vaginak ez da hartzen arnasa, baina, bueno, ulertzen dala, nik ez dut esango nagoen. Eta bueno, gero eran ikustot importantia honekiko dala min edo molestiak agertzen dien hasiera batetik jotzia osasun zentrura, esan moduan azkar eta errez konpondu leiken infekzioa da, antibiotiko hartu behar esaten da, hori bai, baina bueno, normalen dosi bakarra izaten da, urgentia etxien saiatzen dana lehengo, lehengo jurik aipatu den moduan, ez? Igual, fruta horri infusioak hartzen, eta ez da izer, eta hone gauzak izen lizke lagungarrixak, baina, dut esan, normalian antibiotiko hartu behar izaten da, orduan, hobeto, zeinu txikinen agertzen danean, horren bilafatia, edo, bueno, tratamendu bilafatia, lusatu barik astetxo bat horra, ez dakit hartuko infusiotxoa eta ber, beste bari, nik uste dut onena horixe litzakela, beste bat, evidentemente, antibiotiko hartu behar izaten da, baina ez da gomendagarria bez, etxien eukitxia, gerora hartu alizateko, hori mesez automedikau, mesera hortan, profesional batek indikautako tratamentua izen deixela. Dano no bebiarrez, bestela duko dagoen batek bakterio janingo gaitxuenak. Así que horixe. Aizue, ikasi dugu, zertxo bait gure gorputza zaintzeaz, eta baita gainontzekoen gorputza zaintzeaz, dagokiguna, eta Idoia Xarma agurtzeko ordu ere badugu, ze 5 eta 5 ditugu, eta segituan, gaur astelena bidoiaren eguna da, idoiatik idoiarako saltoa egin, eta puripurien murgildu behar dugu, Oscar sarien inguruan aritu behar dugu, Will Smithen neurriz kanpoko, edo lekuz kanpoko horren inguruan hitz egin barko dugu, eta oraindik gai asko dauzkago jorratzeko, Zamaia Arrasendek ere ondu du erreportai bat, gestazio subrogatuaren inguruan, edo honek suposatzen den eufemismoaren inguruan, eta hortxe dagoen, eztabaida guzti horren inguruan. Beraz, aurrera egin behar dugu, Idoia Xarma, mila esker. Zuei, atzalde ondan hoi. Eta laizter arte. Aurrera goaz, naiz irratian zarete, bigarren kafean. Gelditu makinak. Izozkailua matxuratzean eta barneko hotza gutxitzen joan ala, sortzen da buru austerik. Putzua sukaldean, nondik datorrura, non dago arazoa, berreskuratzeko denbora eta energia. Ez goaz, mundua izozkailu handi bat dela eta bertako izotzak glaziarrak direla esatera. Glaziarren funtzionamendua distortzionatzea litzake hori, eta ez dugu nahi. Gaiaz dagokion magnitudean egin nahi dugu hitz, Einaut Izagirre eta Ibai Herriko glaziologoekin. Gaurko saioaren konposizioarekin jarraituz, konposta. Kasu horretan, konpostizioa litzake? Ez dakit hori, Xabat Larrateri galdetzera doinduko naizen. Garbitaniako kidea da bera eta badu gaian zer esana. Badu zer esana, konpostan, txistetan, auskalo. Eta pilulak, pilulak ere bai. Norbereti ertozkigu, Oier Etxeberria energia gomendioekin eta Ainhoa Gutierrez zine aholkuekin. Merezi duen tartea izan dezala gelditu makinak saioaren 23. atalak. Jada entzungo dituzue gelditu makinakeko azken saioa, gure webgunean eta podcast plataformetan. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Astelena da gaur eta astelenkerietan jarraitu behar dugu puri-purian tartean Idoia Dabilarekin, hainbat zinema, telesail gomendio jeusteko, baina asteazkena ere iritsiko da eta dantzatu nirekin hau entzuteko aukera izango dugu. Iker Martinez eta Zaldi Errenak taldea gurean izango baitugu elkarrizketa akustikoetan joan den urtean, ateratako Hegaldiak diskotik, gustoko dugun kantua. Baliatuko dugu arratsaldeko bigarren ordu hontan murgiltzeko, bigarren kafea.
Idoia da bilauzkudun, arratsaldeon. Arratsaldeon. Asteburuna pasazu? Bueno, azkar pasa zaite. Azkar pasada. Ostiralean lanean behan du bukatu, larun batean nekea, hori dena pasaduzu. Bai, larun bata berandu hasi nun, eta gero asteburu azkar bukatzen da. Baina ikusi barrekoa? Ez dut bukatu, Bridgertoni buruzari gara, ezta? Nairi. Gaur ez dizuegu behintzat proposamen modura Bridgertonen inguruan hitz egingo, akaso Bridgertonen inguruan hitz egin nahiko Idoiak, eta noski, baina hemen ikusten dut Idoian ez dagoela behintzat, eta hainbat proposamen bota behar dizkizuegu, tartean, martxoaren 30ean, alegia asteazkenean, estreinatuko den HBO Maxeko Moon Knight, hau, telesail proposamenetan, lehena Idoia. Jeremy Slaterrek sortutako telesaia da. Jeremy Slaterrek zuen The Umbrella Academy, eta orain Marvelen komiki batekin dator. Marvel Cinematic unibertso zinematikoaren laugarren fasearen parte da. Faseka dijo alako, kriston desplega daukate. Hoxe esan behar nizun, baina komiki gehiago badaude, telesaiak eta pelikulak egiteko. Bai, komiki guztiak agurtu dituze dagoeneko Marvelen. Egia esan pertsonaia hau ez da oso ezaguna. Eta, hasi barko dira, hasieratik azaltzen zein da Oscar Isaacken pertsonaia hau, da Mark Spector, edo Moon Knight. Eta, identitate disoziatuaren asmendua duen mertzenario bat da. Eta badu pertsonalitate horietako bat bada Egiptoko ilargiaren jainkoak. Eta horrek ematen dizkio bere botere bereziak. Baina dauzka pertsonalitate bat baino gehiago. Eta horietako bat, bera bada enkarnazio moduko bat jainko horrena. Wow. Eta hori, Oscar Isaac dugu gure protagonista, eta antagonista Ethan Hawke izango da. Eta gure protagonistaren aliatu aldiz, May Calamaui. Ze proposamen da, Idoia? Telesail luze xamarra, maiztasun handikoa edo? Ez, momentuz lehenengo denboraldia bakarrik dago iragarrita. Eta 40-50 minutuko 6 atal izango ditu guztira, astero bat ikusial izango da, asteazkenero bat. Zer dioen jendeak, ze nik askotan ikusi dut, pelikula askotan, rekurso bezala, bereziki misteriozko edo thriller estiloko pelikuletan erabili dutela nortasunan niztasunaren gai hau trama borobiltzeko, ez? Edo, adibidez, ez dakize, hiltzailea ez dakize pertsonai da, baina pertsona horrek daukalako nortasun niztasunaren sindrome hau, eta badakit jende asko haserretu egiten dela edo etzaiela gustatzen, ze badelako estigma bat, badagoelako estigma bat hau pairatzen dutenekin, eta badakit askotan kexatu direla, ez delako ondo erabiltzen, edo ondo ez direlako, ez dakit, ondo irudikatuta sentitzen, telesai eta pelikuletan, beti erabiltzen delako, beti, ez dakit, horrelako kasuetan. Slaterrek esan du, saiatu direla errespetuz tratatzen gaia, eta, erronka izan dela horri aurre egitea, ikusiko dugu nola egiten duten. Eta datu bitxi bat, da Marveleko lehenengo heroia, unibertso zinematiko honetan osasun mentalarekin lotutako gaixotasun bat duena. Begira. Zuzenketatik egin behar dut, HBO Max esan dut, baina Disney Plusen dago... Bai, ni daukat gaizki, bai. Nik irakurri gaizki eta jaten nahi nintzen. Disney gay. Disney gay. Zerten gatu ginen? Disney gay. Disney gay gatu ginen, agia da, ze Disney eta errei etzeteien asko gustatuko eta... Disney gayen, asteazkeneko... Ez zinen zuen, amaia, gaixo zinen. Alaxe erabakik. Ados, Disney gay. Ta Movistar? Plus.
Plus. Bai, zaplastikoa zela. Oida. Bai, Will Smithek eman dago zaplastikoa zela. Hori gero inigo, hori. Zaplast, ekoa. Ba, telesaili dagokionez Moon Knight proposamena, eta ez dago besterik, ze filmetan murgildu behar dugu, Idoia. Bai, lehena Asa Gakuru da. Movistar Plusen ikusial izango dugu bi hartik aurrea. Baina, bueno... Zaldugu plazio esan azkeren zala. Movistarera oain iritsiko da, baina 2 urte baditu film honek, bueno, ia 2 urte. Kanseko sai ofizialean aurkeztekoa zen 2008an, baina azkenean ezin izan zen, denok dakigun arazo batengatik, eta Donostian estrenatu zen. 養子のことを考えてる？実の子を育てられなかった少女。 Naomi Kawaseren azken lana da Asa Gakuru, edo inglesez itzulita True Mothers, benetako amak. Bere lanik ezagunenak Han eta Still the Water dira. Film honetan erreferentzia eginez, inglesezko tituluak egiten du referentzia tramari, satoko zailtasunak ditu haurdun geratzeko, eta berak eta bere senarrak haur bat adoptatzea erabakitzen dute. Baina haurra adoptatu eta urte batzuk beranduago Hitari agertzen da euren bizitzetan. Esan ez, bere semea, Hitari da ama biologikoa dela dion neska gazte bat, eta bere haurra bueltan nahi duela dio. Zego gorra. 心揺さぶる家族の物語。朝が来る。 Musiki Tsushimuraren izen bereko eleberriaren egokitzapena da. Eta, Kawasek dioenez, saiatu zen alik eta modu zehatz eta zintzoenean egokitzea obra hau. Eta, Kawasek badu ohitura amatasunari buruz hitz egiteko, ez da lehenengo aldia. 2006an bere haurdunaldia eta erditzea grabatu zituen, eta horrekin dokumental bat osatu zuen. Eta gainera, film honen tematika badu beste kutsu pertsonalago bat ere, bera ere adoptatua izan zelako, txikia zenean gurasoek abandonatu zuten, eta bere izeba batek ez izuen. Ziur horrek ematen diola beste dimentsio bat pelikulari. Berak bizi izan balin badu, gaia beti, nik uste dut horrekin, kontakizuna errazten duela. Moon Knightekin plazaratzen zenun zalantza hori ez, ea osasun mentalaren gaia errespetuz ondo nola landuko ote zuten, kasu hontan badirudi, gaia lantzeko zilegitasuna edo behintzat sensibilitatea baduen pertsona bat dela, pixka ardura dun lanetan ez, zuzendari lanetan. Eta oso film sentikorrak egiten ditu Naomi Kawasek, eta honek ere itxura hori badu, baina bere film batzuk ikusi ditut, hau ez dut ikusi, baina esaten dutenez, beste film batzuetan juten da pixka bat, bai lagrima fazil esaten dena, baina film honetan nahiko neurrian dago Kawasek. Oso itxura hona du. Itxura hona, sentikorra, akaso pixkatola mugituta bat zaudete ikusteko moduko ez da, baina bai, hola gozatu eta akaso malkoak aski botatzeko ere egoki izan daitekena. Aurrera goaz, apiriaren batean alegia ostiralean, estrenatuko den beste filmarekin aretoetan izango da, eta zinema jaialdi guztitan Idoia arrakasta itzela lortutakoa da, baita Donostiako zinemaldien ere, New Directors edo zuzendari berrien saian ere, ze bertan, sari nagusia eskuratu zuen, Frank Kranzen lehen lan zinematografikoak edo, mas izeneko honek. Bai, bere lehen filma da zuzendaritzen, baina Kranzek badu 20 urtetik gorako esperientzia aktore moduan. The Cabin in the Woodsen agertu zen, Broadwayeko hainbat obra egin ditu, eta Dollhouse telesailean ere agertzen da. I'm sorry, of course. What are these? That was a school project. It's supposed to be stained glass. Is there something wrong? Film honetan Jason Isaacs, Martha Plimpton, Red Birney eta Ann Dowd elkartu ditu. Eta instituto batean jazotako tiroketa batetik 6 urtera kokatzen da kontakizuna.
gela batean, abokatu batek antolatutako eta terapeuta batek gomendatutako bilera batean daude bi bikote. Eta bikote horietako bat da tiroketaren arduradunaren gurasoak dira, eta bestea biktimetako baten gurasoak. We want to heal. What would you like to know? Everything. I want to know everything. Why? Why do I want to know about your son? Because hasiera kenduta, botel movie bat da, hau da, dena espazio berean gertatzen da. 2 orduz guraso hauen arteko elkarrizketan murgilduko gara. even with all the professional advice, it came Eta down to horrelako sentsazio klaustrofobikoa sortzen du, inorrek ez duelako berta nego nahi, oso komertzazio deserosoa da, eta horrela sentiarazten zaitu filmak. I love my children. Other parents, I wasn't so different. How did I do things so differently? Isaacs eta Plintonen pertsonaiak erantzun bila doaz bilerara, guraso hauek errudun sentiaraztera, baina aurkitzen dutena da tristura gehiago. Guraso horiek dagoeneko errudun sentitzen direlako semeak egindakoagatik, eta beraiek ere biktima dira. Wow. Traidoia. Hace astelena da kartzun. Bai. Wow. Hace gorputzaldia. Haien bada. Bueno, ez da egite, olako malako isurtze katartikoa behar baduzue, harrapa ezakezue, Asagakuru, Movistar gehien martxoaren 29an, gero ostiralean mas ikusi, eta ez dakit, 3. pelikula proposamena idoia, giro beretik ote doan, bueno, ez dut atzera nutzi nahi mas, ikaragarri gogorra, cinematografikoak interesgarria, zait ederra esan daiteken, egia da giro klaustrofobiko horretan ederra ez dela, baina gogorra, interesgarria, eta seguraski, ez da egit, norberari hausnarketa asko sortzeko moduko, erruaren, epaiketaren eta arduraren inguruan, ez? Eta biktima zein den eta zein ez zen. Bai. Eta gidoia indartsua behar duz, horrelako film bat 2 orduz mantentzeko espazio berean, Bai, gidoiak indartsua izan behar du. Bai, eta indartxitsu dauka, trailerra ikusita eta kontatu diguzunarekin, iepa. Bueno, hauek proposamenak orain artekoak, aipatu dizuegu, telesai dagokionez Moon Knight hori dugula, filmei dagokionez Asagakuru, Movistar gehien, eta aretoetan ostiralen estrenatuko den, mas aipatu berri dizuegun, Fran Krasen opera prima, gogorra eta klaustrofobikoa, baina, bueno, pelikula txarra dirudiena. Aretoetan apiriaren batean, ostiralean bertan, estrenatuko den bestea dakargu, Kau izeneko idoia. Hau, ez dakit nolako distribuzioa izango den, ez din izan taurkitu ze aretoetan ikusi izango den, baina espero dugu gurera iristea. Oso dokumental interesgarria osatu delako Andrea Arnold, zuzendari britainiarrak Red Road Fish Tank eta American Honey zuzendu ditu, film horiengatik da ezaguna, eta guztiak Canneseko epaimaiaren saria eskuratu dute. Hau ere Cannesen aurkeztu zuen, Kau film hau. Tituloak dena esaten du, dokumentalak Kenteko aztegi bateko esnebei baten bizitza jarraitzen du. Hasten da txal baten jaiotzarekin, eta gero ikusten dugu txal hori nola kentzen dioten, nola gesten duten, berriz ziklo horretan sartzen da, beste txal bat izaten du, berriz kentzen diote, eta egiten du horrelako behi horren bizitzaren jarraipen ziklikoa. Eta, hau ere nahiko sentikorra da, ze humanizatu egiten du behia, eta estena batzu nahiko gogorrak dira, behiei adarrak nola kentzen dizkieten ikusten da, eta batzuetan sekulako sarraskiak egiten dira behi horren bizitzan zehar, nahiko bortxak eta batzuk jasaten dituelako. Trailerran bertan ikusten da Baraieti aldizkariak esan dola nortasun femeninoaren hausnarketa bat dela.
ez zait okurritu, niri esaten badidazu behien inguruko pelikula badera, ez dakit nortasun femeninoaren aurresnarketa bat, gian ez da burura datorkidan lehenengo gauza, baina ze ikuspuntu interesgarria. Esplotazio sexualarekin ere badu horrelako relazio bat, eta gero igual Amaiak landuko duen gaiarekin ere. Oize polita behiak. Behiaren izena Luma da. Luma. Bai, eta... Baina ez da euskeraz, ez? Ez. Eta Arnoldek 4 urte igaro zituen behi horrekin. Ai, polita. Eta, filmak ez du inolako ofa hotxik, dena kontakizun guztia egiten da behi honen irudiak ikusten, eta entzuten diren ahotsak agarrak dira aztegiko langileenak. Wow. Bueno, gauzat esango izuet, Animalia sensibilitate minimo bat duenarentzat, hau asagakuru eta masekin batera, ez dakit terapia de txoki egiteko modukoa da. Nik ez kendu dut trailerra nire paretik. Badezpa, zaten, Ez da kauspirazio bat, baina, igual hurbiltze humanogoa ere bada. Oida. Zezan du? Kauspirazio bat? Da izan zen dokumental bat, ola urte batzuk sekulako arrakasten izan zuena, esaten dute jende asko veganismora edo vegetarianismora bultzatu zituela. Kauspirazik, lehen urtean aurkeztu zuten zispirazi, itxaso berdina, sagabereko, baina itxasari buruzkoa. Oso aserrenago, ze kauspirazi oso hitz joko hona da, konspirazio eta kau behiarekin. Zispirazi ez. Konspirazi asko zobea izango litzateke. Konspirazio eta itxasoarekin. Goiuri. Egia da. Ez, esan nahi dit. Zure talentua ezin da modu honetan desaprovechatu. Eskatu denean pentsatu non. Baina nola etzaio okurritu inori zispirazi deitu beharrean konspirazi deitza. Netflix. Oie esan, no? Deitu diezu. Amaia diozu, bere talentu ezin dela horrela desaprovechatu, eizu, bigarren kafean talentu handiena biltzen da. Bainoski, baina dokumentalen izenak pentsatzeko garaian Netflixek ordain diezaiokeena beraiei ez da zaila okurritu, esan daiteke diru kopuru nahiko handia. Beraz, talentua esplotatu egin behar da. Uste dut, hori dela gestazio surrogatu ekarri duen logikaren pare-parekoa. Hoi ba? Oso logika kapitalista. Hori da. Baina horregatik ari naiz? Ola izan behar. Ala ere Netflixek deitu nahi balin banau. Bueno, entzuten nahiko dia, beraz, lasai. Bigarren kafean ordutxo batzuk libratuko dizkigu, egia da, ez duela behar, hainbeste, dira batean izen bura botako dizkizue, eta tira, faltzera gonbiatuko baitu. Hemen dagoela ere, okurritzen zaizkio, beraz, ez da zergatik joan behar, hemendik. Akaso Netflixekin bigarren kafeak negoziatu beharko luke zuzenean, hori ere kapitalismoa da, Aizu, hemen loturak egin eta egin gabiltza gestazio subrogatuaren inguruan hitz egiteko, baina eta gestazio subrogatuaren eufemismo kapitalista, kosifikadore eta oro erosle horren inguruan aritzeko, baina ze pasa da Oskarrekin, idoia da bila. Gure kinielan Maria Romero Laspiurrek ikaragarrizko jipoia eman digu. Dena gaizki. Dena gaizki guk, ala dena gaizki. Eurek! Will Smithen zaplazteko abarne. Dena gaizki. Gu eta eurek. Bai. Gure bai. A ber, aurtengo Oskar sarietan gertatu dena da sekulako ezustekoa egon dela eta koda izan dela garaigia eta inorketzuela espero eta horrek gure kiniela aztoratu duela. Nik atzo azken minutuko porra batzutan entzun nun koda batzuk aipatzen zutela. Bai, orain kontu horrekin zatoz. Eta nik pentsatu nun, baino hauek, zehartu dute, azkenen arrazoi beraiek. Bai, ze aipatuko dugu, pelikula honenaren Oskar saria jaso du Kodak, baina horrez gain, taldeko gizonezko aktore honenarena Troiko txurrek irabazi du Kodarengatik, eta hau etzegoen,
gure apostuetan, ez zegoen? Bueno, aktorearena ez dut kritikatuko, ze filma adaptazio ez dut ikusi, ikusita daukate... Belier familiarena. Hoi da, originala. Baina bai, osea, pelikularena ez nago ados. Ni ere enago ados, eta enuen espero, eta horixe. Ez zait iruditzen Oscar saria irabazteko, pelikula honenaren Oscar saria irabazteko bezain ona denik. Bereziki aurten inoiz baino pelikula gehiago zeuden izendatuta sail horretan, eta ez dakit zorionak, noski, baina enuen espero. Hori ez ustekoa, hain ez usteko izan ez direnak ere badira, esaterako emakumezko honenaren saria Jessica Chastanek eraman du, ez dut hori esaten nik bozkatu nuelako. Mariak ere alaxe bozkatu zuen, baina hori izan zitekeen gutxi gara, espero zitekeen zerbait, ez da nahiko gidoiaren barruan ontzitekena, edo ez duzu hola ikusten. Ba, Donostiako zinemaldian urrezko maskorra jaso zuen bere lanarengatik, pelikula honetan egindako lanarengatik, bai, bazegoen hor, bere urtea izan zitekeela, baina Idoiak eta biok bihotzetik bozkatu genuen. Bai, zuke Olivia Colman eta Idoia Kristen Stewart bozkatu zenuten? Nik justiziagatik, ez? Kristen Stewart merezi du... Ni nator bat Idoiarekin. Alaren nik uste dut irabaziko duela, bere gaztea da, eta bere ibilbidean irabaziko du Oscar sariren bat momentu batean. Egia da gian Spencer etzela Oscar hori irabaziaraziko zion pelikula. Baina lortuko du, lortuko du. Gizonezko aktore honenari dagokionez berriz, batzuk bihotzetik egin genuen bozka, Denzel Washingtonen alde goiuri. Idoiak Benedict Cumberbatch ere bozkatu zuen, uste dut honek ere pixkat bihotzetik edo gogotik, ez da? Deskarteagatik, Begia esan, osea, nahi Benedict Cumberbatch gustatzen zait, eta aukinun nire epoka adolescentean horrelako fijazio bat berarekin, baina deskarteagatik egin nuen. Nik egia esan lehenengo aukera bezala, edo lehenengo burutik pasaitzaidan izenak Will Smith izan zen, eta gero bihotzetik arrastaka, Denzelen gana joan izan, baina Will Smithek eraman du saria, naiz eta akaso beste arrazoi batengatik izan den protagonista atzoko gala horretan. Zagit, nahi, bukaera kutziko dugu edo aipatu bere utzezakegu, baina... Ez, aipatu egin behar dugu, Bai, akaso hau da momentua. Hau da momentua. Kendu volumena. Ui. William Smith. Zetan sabiz. Igo volumena. Guazen aipatzea ze gertatu den, ze gu aritu gara, gaur hori aipatzen gure artean, baina aizuagian Oscar sariak ikusi ez dituenarentzat, edo behintzat gaur goizean edabidetan, edo WhatsAppez, edo Twitterren bideoa ez duzue ikusi. Now, if she loses, he can't win! Hemen Chris Rock ari da Javier Bardemetaz eta Penelope Cruzetaz, hau ere aipatzekoa, esaten du Javier Bardem eta bere emaztea, ez du Penelope Cruzen izena aipatzen, hor ere kale, Chris Rock edo Chris Rocken gidoia idatzi duenak, behintzat, ze Javier Bardemen emaztea aktorea da, ezaguna da, eta gainera izendapen bat zeukan Oscar sarietan. Baina, hau da momentu, ez? Horixe. Smith wins, like, please, Lord. Jada, I love you. G.I. Jane 2, can't wait to see it. All right? Jada, maite zaitut, G.I. Jane ikusteko irrikitan nago. G.I. Jane, nola salduko dugu. G.I. Joe. Baina emakumeena izango. Hori da. G.I. Joe, Action Man estiloko, panpinak dira, jostaiuak, soldaduak, burusoiak, eta G.I. Jane emakumezko bertsoa izango litzateke emakume burusoia. Jada Pinkett Smithek, Will Smithen emazteak 2018an aitortu zuen alopezia duela, eta ia galtzen hasi zela, eta horregatik, bere orrazkera dela, hori egiten du, rapatu, ia. Eta orduan, Chris Rock humorista da, saria aurkezten ari zen, eta, txiste egin zion, jadari,
esanez, ea horrezkera horrekin, G.I. Jane protagonizatu behar zuen, ala ez. Zer gertatzen da momentu horretan? Jaidak ez du parra egiten, Willek parra egiten du eta ingurukok parra egiten dute, baina Willek ikusten duenean jadak ez duela parra egiten. Oh, wow! Altxa eta zaplastekoa jotzen dio. Zaplasteko gogorra. Smith just smacked the shit out of me. Out your fucking mouth! Wow, dude! Yes. It was a G.I. Jane jump. Keep my wife's name out your fucking mouth! I'm going to, okay? Esaten dio, hori zaplastekoa jo eta bere eserlekura itzultzen da eta oiukatzen dio eserlekutik mantendu zazun ere mazaren izera zure ahotik kanpo. Bai. Bi aldiz esaten du, gainera ahotsean nabari da aserre puntu gorena edo bai, nola deitu. Chris Rock geratzen da aho bete hortz eta bere lana denez jarraitu egiten du aurkezten, dokumental honenaren saria aurkeztea egoitu zitzaiolako. Hasiera batean Will Smith altxatzen denean Chris bera parrezari da, espero duelako bastakit etorriko da mikrofono hartu eta zerbait esango du, bromaren bat egingo du, inorketzuen espero zaplastekoa, eta Chris Rockek esaten duenean, ara, Will Smithek aurpegia gurutzatu dit, jendeak barre egiten du, ze askok momentuan, hori gerora jakin dugunez, askok momentuan etzekiten hau gidoian zegoen, etzegoen, badirudi ezetz, akademiak berak aipatu du txio batean, violentzia gaitzesten dutela, eta horixe, baino wow, irudiak, ez dakit, leku asko da ikusi izan ditugu, eta eztabaida handia sortu dute, ez da? Bai, batzuk Will Smith defendatzen dute, eta beste batzuk, esaten dute, pasa egin dela, ez dela proportzionala izan, mandion erantzuna. Ni uste lekuz kanpo zegoela borroma hori, baina ez dela erantzun zuzena izan. Gainera, Will Smithek duen altabozarekin aktore famatua da, eta oraintxe Oskarra irabazi du, eta erabili zezaken diskursiboki borroka hori egin. Bai, hori da, bere altaboz hori erabili, eta salatu, Chris Rockek esan duena. Baina bai, baliabideak ditu, bai ekonomikoki, bai ospe aldetik, nahi duen mikrofono eduki dezake bere aurrean, eta dialektikoki oso gizon jantzia da. Askotan entzun izan dugu, bakarrizketetan, elkarrizketetan, dokumentaletan, badu gaitasuna hitzekin Chris Rocken txantxa gaitzesteko, ze ez dugu hori esan nahi, ez dugu esan nahi Will Smithek egin duena gaizki dagoenik eta Chris Rockek egin duena ondo dagoela. Ez Chris Rocken txistea, eta gogoratu hor gidoi bat dagoela, beraz txiste hori onartu duten beste 10 pertsona egongo dira holtzaren atzean. Txiste hori ez dago ondo emakume baten, edo gizonezko baten, fisikoarekin edo itxurarekin txisteak egitea, hori oso aspaldiko kontua daia dagoeneko atzean utzi behar dugu. Bereziki gainera gaixotasun batekin erlazionatuta balin badago itxura hori, jadaren kasua horixe da, berak aipatu duen bezala alopezia dauka, eta hilea galtzen ari da, hilerik gabe geratuko da, eta hau egitea hautatu du. Beraz hori gaizki dago. Gaizki dago gainera, 500 milioi pertsonen aurrean egiten duzunean, ze publikoki pertsona hori humilatzen ari zara. Baina jaidak ez zuen behar, bere gizona, momentu hortan altxatzea, eta aurkezen ari zen pertsona bati, zaplasteko bat ematea. Jaida ere oso jantzia da, berak saio bat aurkezten du, Facebook Watchen, saio oso interesgarria bide batez. Berak ere ziur nago, aukera edukiko zuela geroago Chris Rocken gana gerturatu eta esateko zerbait. Eta bere defentsa esango nekoren baldintzauta egongo dela, haren senrak eginako kirtenkeri honengatik. Hori da, ze orain jaidaren egin beharra edo nik uste dut berak sentituko duena izango da nire senarra defendatzea, eta ez hainbeste ipatzea
zer dagoen gaizki Chrisoken txistearekin. Beraz, bai, egin batean Will Smithek defendatzeko aukera hori kendu dio, bere burua defendatzeko aukera hori kendu dio, ze gaina bera hortzegoen, berak defendatu zezaken bere burua. Are gehiago horrelako gau batean, are gehiago edabide guztiak aurrean edukita. Beraz, Will, ez. Zetan sabiz. Eta Idoia Davila ere agurtu egin beharko dugu, baina gainontzeko sari nagusi batzuk behintzatera ipatuko ditugu, ez? Kodak eraman zuen Gidoi egokituaren saria argazki zuzendaritza Dunek, hemen Idoia eta biok asmatu genuen, Gidoi egokituan inork. Asmatu bai, baina nahiago nun The Power of the Dog, eramatea esan. Jantzien diseinuan Cruelarekin asmatu genuen Inigok, alegianik, Goiurik eta Mariak, Idoiak Nightmare Ellie'ren aldeko bozka egin zuen, Make Up and Hair izo falta zait? Hair styling. Sari hori edo, makillajea eta... Make Up and Hair da. Bai, uste nun. Makillajea eta ia painketa sari hori The Eyes of Tammy Faye eraman zuen, mengo Juri Doia eta Mariak asmatu zuten. Segilago dauko gomendik, argazki zuzendaritza ipatu dugu, Gidoi egokituak, Gidoi honenaren saria Belfastek eraman zuen, hemen Goiuri eta biok asmatu genuen. Taldeko gizonezko aktore honena Troy Kotxurrek eraman zuen, inork ezken nuen usaindu ere egin. Taldeko emakumezko aktore honena Adriana Debosek lortu zuen eta Maria Romero Laspiorrek asmatu zuen. Eta gainontzekoak esango nuke ipatu ditugula. Zuzendari honenarena Jane Campionek eskuratu zuen. Eta nazioarteko filme honenaren saria Drive My Carrek, film honena berriz aipatu bezala. Kodak eta gutako inorrek ezken nuen hori asmatu. Beste osnarketarik egin behar dugu edo hor arte Oskarrek. Zoriona Jane Campioni. Hirugarren emakumea izan da, Oskarra lortzen, eta 7. izendapenetan. Beraz, hor bide luzea dagoen. Idoia David Oskudun, eskerrik asko. Zuei. À quoi tu joues, beau ténébreux, avec tes yeux couleur d'automne, tes joues qui fondent, le ventre creux. Qu'est-ce que tu veux, basta qui t'aime? Besoin d'amour et de tendresse, de contre-jour et de caresses. Pour petit cœur nécessite qui fait la manche dans mes cheveux. Qu'est-ce que tu veux? Que je te prenne, que je t'étreigne, que je te joue sur mon piano, que je t'allume, que je t'éteigne, que je te couche sur le dos. Oui, mais ce soir, t'as pas de veine, je suis la Vénus du mélo. Avec tes mines et tes manières, quand tu composes sans avoir... Azken 18 minutuak bigarren kafean eta Amaia Arresendegi luzeko ondutako erreportaian murgildu behar dugu. Ordunaldi subrogatuen inguruan edo hauen atzean dagoen aipatu dugun, ez? Jarrera feministiko eta eztabaidaren inguruan ariko gara datozen minutuetan. Que t'étais nain, que tes espoirs étaient en feu, et que l'amour n'était qu'un jeu. Bai, azken urteetan pilpilean dagoen gai bat da, eta ez bakarrik, azken hilabetetan Ukrainan dagoen ume eta Xabela Lokairu merkatuaren gatik eta sortzen ari den arazo zerrenda luzeagatik, baizik eta gero eta gehiago ikus dezakegulako film, serie, liburu, antzerki, historio, askotan jorratzen dela gai hau, baina baita sareetan ere. Zenbat bideo ikusiko genitun, ospital batean,
pertsona bat edo gehiago bere umearen zain, baina bueno, ume hori etorri da, emakume bat erditu da eta ia arnasa berreskuratzen edo berreskuratu gabe iaia medikuek edo dena delakoak hartu eta jaio berria hortik aurrera bere guraso izango direnen eskuetan eta horrelakoak asko ikusten dira. Baina baita, erreferentziazko pertsonek, influentzia asko daukaten bikoteak, edo pertsona individualki erabakia hartzen dutenak, geroz eta gehiago dira. Eta orduan, pixka bat, honen inguruan itzein nahiko nuke, ez gara iritsi adostasun batera nola deitu beharko genioken, haurdunaldi subrogatu gaizki deitzen zaion kontzeptuari. Hau da, haurdunaldi subrogatua da erderaz datorren gestazion subrogada, honek esan nahi du haurdunaldi hori beste pertsona batek egiten duela zure partez, gutxi gora bera, beraz, eufemismotzat daukagu eta, gizartek ala beharko luke behintzat. Nik izenarekin ez dut zalantzarik, Nezat aur salerosketa da. Hori da. Eta eufemismo guztiak endu bertzizkio, eta loreak, eta paingarriak, eta da aur salerosketa, eta izenak, izan barruke, aur salerosketa. Eta, noski ekintza hori dela, eta gauza da, noski jende horrek hori edo nola ukatzen eta izkutatzen duela, ez da? Baina, nola, beste faktore asko dauden barrutik, saiatuko gara kontzeptua gehiagiz erabiltzen eta listo. Orduan, zer da, lagundutako giza ugalketaren barruan dagoen tekniketako bat da, hau da, kontsideratzen da lagundutako giza ugalketa teknika bat. Zeinaren bitartez, emakume batek aur bat sabelean hazteko konpromiso hartzen duen, kontraprestazioa izanik edo izan gabe, honen bitartez beste pertsona bat edo batzuk guraso izan daitezen edo ez. Teknika hontan, emakumeak bere gorputzaren barruan enbrioi bat eramaten du, jaiotzen den arte, izan daitekena, beste emakume, gizon dute izatezko bikote dezkontide homosexual zein heterosexual baten onurarako. Hau izango litzake gaur egun dagoen definizio zabalena. Honetan aurkakoa pentsa genezaken arren akzioa beragatik aurrera pausoak izan dira. Izan ere aurretik eta urteetan zehar eman diren beste disiplina eta beste leku askotatik eman diren definizioetatik kanpo geratzen ziren noski guraso bakarreko familia edo bikote homosexualek hartutako erabakia eta behaiek noski ez zuten parte hartzen familia eredu honetan. Eta etzekaten modu honetan guraso izateko eskubiderik edo, privilegiorik. Guraso izateko eskubiderik diogunean beraiek ala defendatzen dutelako. Aipatzen dugu, ze guraso izatea ez da eskubide bat. Ez. Eta honen inguruan aurrerago hitzen dugu, ze gaur egun eztabaidan honetan jende politiko baina sozial gehiago. Aidia aldarrikatzen eta exigitzen eztabaida sakonago baten beharra. Alokariruzko sabelak bai ala ez, edo ez dakite, legeztatu behar den ala ez, oso azaleko eztabaida bat dela, eta asko zaratago doan gai bat dela. Eta ez da nire intentzioa gaur kaien muin korapilatxuena atea eta egia absoluto izango bano bazela hemen dena azaltzea, baina argi dago erpin asko ditun eztabaida bat dela eta debekatu baten dikotomi batea simplifikatzea gehiagi simplifikatzea dela, hori argi utzire genuen. Eta esan bezala aurrerago helduko diogu honi, baina nahi nun
Hasieran nahi batu dituten elementu batzuk ekarri. Zergatik dago gaur egun hainbesteko eztabaidaz. Bueno, 80ko hamarkadan deskubritu zuten emakume bat, berea ez den beste ernaldutako buluz erdi daitekeela. Bueno, esan genezake aurkikuntza nahiko berria dela, baina bueno, pasa dira urte batzuk. Zergatik orain, zergatik orain nizkutuan eramatezan, ez? Bueno, aipatu dugun bezala, noski kulturak eragin handia daka honetan. Eta orain arte pentsa genezake, kanpoko gauzak direla, estatu batutan, eta halako lekutan gertatzen diela, baina 2017ko datuen arabera Euskal Herrian urtean 450 haur izaten dira atzerriko emakumeen umetokietan hazi direnak, izan ere Euskal Herrian debekatuta dago haurdunaldi hauekin guraso izatea, Espainia eta Frantziako estatuek beraien legedian ere debekatuta dutelako. Eta ala ere esan duzu zenbat barkatu? 450 urtean, bataz beste 2017ko datuen arabera. Ez dago gaizki ez, jardun ilegal bat izan da, 450. Kuriosa da, eta ez dut gaur ona ekarri, baina nola trampeatzen den legeekin. Olako lege, noski, edozin legerekin trampeatzen du, trampei nahi dunak, baina oso kuriosoa da, nola zirrikituak topatzen diren edo non, hau, egin ahal izateko. Eta bueno, badaude pelikula asko, pelikuletan zentratu naiz, gai hau jorratzen dutenak, edo, bueno, horrelako historiak kontatzen dituztenak, batzuk izaten dira kasu errealetan oinarrituta, beste batzuk ez. Kuriosoa da, batzuk aipatuko ditut horrela pixka bat gainetik, baina kuriosoa da, lehenengoa da 1978koa. Beraz, ezakitzen den trama, ez dut topatu, baina, bueno, Aragaxiona deitzen da, eta kausa, pelikulan gai hau jorratzearena, kausa da, emakumezkoak zailtasunak dituela, bere... Haurdunaldia aurrera eramateko. Hori da, bai. Gero, badaude un bebé para mi esposa, hau 70koa da, gero 87koa A la luz del fuego, ez dakiten hazein den benetako titulua. Gero, como los demás 2008koa, 2015an I Was Nasty Baby, 2017an Una especie de familia, hau nahiko sonatu izan zen bere garaian. Bueno, bere garaian duela 5 urte, bueno. Eta bueno, honetan, hauetan daude gai desberdinak edo arrazoi desberdinak, baina, bueno, kuriosoa da nola tratatzen den beti, edo ia beti, gehienetan, umea enkargatzen duten pertsona edo pertsonen bizitza eta bizipenetik zentratzen da historia noski, eta erromantizismoz betete egoten da, ametsak lortzearen argumentuakin osatzen eta bukatzen dira, eta bueno, kuriosoa da, eta igual kontu pixka bat uki berko genuke horrelako pelikulekin, eta ematen duten mezuekin. Eta bueno, honi referentziazko pertsona famatuak, Kim Kardashian, Nick Jonas, mundialki, baina bueno, Espainia mailan egin nahi badezue Miguel Bosé, eta beste hainbat pertsonek egitea, noski, beste dozein kasutan bezala, eragina dauka, gure gizartean. Baina, bueno, honek lortzen du azkenean, oniritzi orokor bat osatzen laguntzea edo, eta, bueno, norberaren askatasunetik defendatzen den ideala, gure imaginarioan estankatu edo errotzen da. Baina, bueno, goazen sakontasun pixka bat ematea honi, ze lehen aipatu dugun bezala, hasteko guraso izatea desioa edo eskubidea da. Oinarrizko jarrera da, hau behin eta berriro eztabaidaren lehen lerrora ekartzea, izan ere, gaur egun ja desio batzuk eskubideak dira, eta gizartearen, oroar, gizartean oniritziz eta eskubide horiekin beste batzuk zapaltzen badira,
eskubide batzuk, beste batzuk, baina eskubideagotzat hartzen ditugu. Eta hau, noski, ezin liteke gertatu, inoiz. Baina, bueno, guraso izateko gaur egun 11 modu daude, adopzioa, harrera familiak, ovulu eta esperma donazioa, in vitro teknika. Gero, bakoitzak duela bere noski eztabaida propioa eta zaila dira eta korapilatxoak dira. Baina, bueno, badaude beste hainbat modu. Eta honekin batera ere, ekargenezake lehen lerrora baliabide hauek eskuratzeko aukerak, denontzat berdinak ote diren munduko segun eta zer puntutan, noski. Horregatik diot, bakoitzak daukala bere eztabaida. Baina, bueno, normalean gertatzen dena dagola arrakala handia pertsona baten eta bestearen kontratu hori sinatuko duten pertsona baten eta bestearen artean, izan soziala, izan ekonomikoa, izan bueno, hortan utziko dugu, badaude gauza askoz gehiago, baina batez ere bi horietan, eta aurrera goitzen dugu privilegioak ze daukaten, baina bueno, labur nahi nituen ekarri ze argudio erabiltzen dituzten ekintza hau defendatzen dutenek. Besteak beste, baina bueno, haurdunaldi subrogatua legezkoa ez den bitartean, teknika hau erabiltzeko nahia dutenek, ugaltze turismora joko dute, eta hau da, nahi badegu egingo dugu, beraz, bermatu zazu, alik eta ondoen egitea. Gutxi gora bera, hori izango litzake hori da okerezpanaiz prostituzioaren eztabaidan dagoen argudio berbera, ez da? Hain zuzen ere, eta noski hau hain harin esatea ere, oso larria iruditzen zait nahi behintzat. Gero, defendatzen dute ere, edo argudiatzen dute, egungo gizartearen bilakaeraren ondoriozko zerbait dela. Hau da, gizarteak aurrera egiten duela, eta gizarte eta belaunaldi aldaketaren parte dela. Horrelako zerbait gertatzea, eta beste aldaketa batzuk onartu behar ditugun moduan, aurrera egin alizateko, denontzatu behar izan daiteken moduan, honekin ere aurrera egin beharko genukela. Gero, emakume gestatzailea zein aurra erabili eta esplotatzeko modu bat izango litzakela, argumentu horri aurre egiteko esaten dute, norberak bere erabakiak hartzeko askatasuna izan behar duela, beti, edo zer dela ere, eta botere harremanak beti existitu izan dira, ez bakarrik honetan, beraz, da gure bizitzaren parte. Gero, haurdunaldi subrogatua, adibidez, Espainiar estatuan legezko bihurtzearen aurka daudenek, teknika hau erabili beharrean adopziora jotzeko aukera dagoela argudiatzen dutela jakinik, adopziora jotzea beti ez dela erraze izaten erantzuten dute. Sarritan adopzio kasuak ez baitira egokitzen zuk buruan daukazun ideiara, eta gainera tramiteek, dokumentazioek eta dena, arazo ugari ematen dituztela. Eta Dakardan, azkeneko argudioa da, esaten dutenean, haurdunaldia izango duen emakumearen egoera, pixka bat aldarrikatzen denean edo, jartzen dituzte esperientzia onak edo onak dituztela esaten duten emakumeen hitzak, eta, izan daiteke, nik banekien zertara nindoan, niretzako tramite gutxe izan da, nien eiz izan inoiz ume horren ama eta enaiz izango hori argi neukan, beraz, nik gero ez daukat ez exigitzeko eskubiderik, ez eta nire bederatzi hilabetez hormonak dantzan izate horrek eukiditzaken ondorio emozionalak ere bertan bera gelditu beharko litzakela. Kontrako argumentuak orokorrean eta funtsean emakume gestatzailearen esplotazioa eta merkantilizazioa da, eta honek dakartzen gauza guztiak. Heteropatriarkatu, kasu honetan utz dezagun patriarkatuaren barruan, ze horrere badago bere eztabaida, patriarkatuaren eta kapitalismoaren modu eta jarrera basatienaren ondorio bat da, kontratu sexual eta emakumearen aurkakoa,
Eta, bueno, horrelako prozesu batera jotzeko beharra bera ere, zalantzan jarri beharko litzake, hain zuzen ere ez delako beharra, ez da eskubidea. Eskubideak daude bizikalitatea hobetzeko, eta bizikalitatea ona ez daukatenak dira, adopzioa itxaroten ari diren umeak. Beraz, pentsa dezagun pixka bat gehiago zer egiten dugun eta zertan argumentatzen ditugun gure erabakiak. Minutu terdi arratsaleko 6etarako Arianeko lankidek hartuko digute segituan lekukoa, Amaia Resende egiluzek jarri ditu mahai gainean, ez dakit, oinarri teorieko diskursibo edo eztabaida oinarritako batzuk, eta argudio batzuk horrela norberak kokatezan burua, baina uste dut honek bigarren buelta bat merezi duela, eta guztionen inguruan, bueno, iritzitik eta hausnarketa kontziente batetik ere aritu beharko genukela, ez dago Juri? Bai, zalantzari gabe, ze aipatu dugu oso puripurin dagoela, bereziki Ukrainako egoeraren ondorioz, eta jarraituko dugu, ze erpin asko ditu eta landu beharrekoak. Zahararen oila bestia zena enkasarekin agurtuko dugu saioa, Amaia Resende egiluz, mila esker eta datorren astelehenera arte. Zuei, beti. Juri, mila esker eta bihar arte. Eta zori entzule, mila esker eta bihar arratsaleko lauetan hementsi izango gara, naiz irratiaren sintonian. Keep calm and bigarren kafea.